Pipaz, eta Aizkorriren magalean bizi da. Bizi diot, urteko denboran luzenak bertan pasatzen dituelako. Negua bere baserrian pasa ondoren, udaberria heltzen denean, bere hartale hartu, eta Aizkorrin duen bordara joaten da. Oso gogorra da artzainaren bizimodua. Amaierari gabeko eguna, baina ez pentsa horregatik aspertzeko denboraren duenik. Egunero, goizak ditu baino lehen, esnatu eta lanera. Lehen lana gozaldu baino lehen, bordak azpiagarritza da. Ondoren, ardiak pete, gozaldu eta gero mendialdera abiatzen da. Egun osoa bertan igara ondoren, gaualderako berriz ere itzultzen da bordara, eta goizaldan jasotako ardiesearekin gazta egiten du. Horrelako da gure lagunaren egunagun bat. Egunen batean Aizkorrin barrena bat eta Artzain Pipadun bat ikusten baduzue, ura izango da Martin Pipaz. Beno, hori bere pipa galdu ez badu. Bere pipa bere bizitzan behin bakarrik galdu du, baina egun hori ez du errazatuko. Jakin nahi alduzue nola galdu zuen bere pipa? Lehen kontatu dizuedan, egun luze horietako batean gertatu zen. Ia gauerdia zen, Martin Pipaz hortziz zegoen jotasu gazta egiten. Oso egun luzea izan zen ura, neka eginda zegoen, begiak itxegiten zaizkon, lo hartzen zuen. Baina ez zuen nahi horatu lana bukatu gabe, baina jakina, denok dakigu ez dela gauza bera ahalak eta nahiak. Eta konturatzerako bertan loseko geratu zen. Urrengo goizean esnatu zenean, ez ustea, ez zen bere pipa aurkitzen. Bere baserriko toki guztiak miatu, baina alferrik. Orduan, aste hartan bertan, Orditzako pirara joatea erabaki zuen bertan pipa berri bat erosteko. Eta horrela gertatu zen. Orditzia ailegatu eta bere larzuen pipa berria. Piztu eta bere gaztak saltzen zuen gunera abiatu zen. Oso azkar saltu zituen gazta guztiak. Euskal Herriko txoko guztietatik urbiltzen zen jendea bere gaztak erosteko asmoz. Bai ketuak eta ketu gabeak. Adibidez, goiz hartan, Iruñeko emakume bat etorri zen eta ketutako gazta bat erori zuen. Baina ez pentsa horra baitun denik historia. Handik bihaztetara, emakume berra joan zen Martin Pipazen saltokira. Kaixo emakumea, esan zion Martin Pipazek. Gazta gustatu eta beste baten bila? Bai, gainera ez nekien zure gaztek saria zekartenik, erantzun zion emakumeak. Saria nire gaztek? Bai. Zertaz ari zara emakumea? Orduan, emakumeak bere poltsikotik tapi bat atera zuen. Tapi hartan, Martin Pipazen arten gauza bat zegoen. Martin Pipazen ura ikusi zuenean, zuretalun geratu zen. Alde batetik lotxatuta zegoen, baina beste aldetik oso pozik. Bere azken gozoak berreskuratu berri zuelako. Ba aldakizue zer erakutsi zion emakumeak Martin Pipazi? Bai, hori da, bere pipa. Orain ulertuko duzue, zergatik deitzen diogun Martin Pipaz duen lagunari. Arrezkero, gazta egiten den bakoitzean, pipa leku seguru batean uzten du. Orain, abestu fuerte, eta ea Martin Pipaz etortzen den.